Arratsaldeon Lapurdiko erlaitzatik berehala kultura proiektu biziki gotorra Baionan amikustar baten eskutik begira. Bartelemi Etxegoian glama 33 urteko Donapaleuarra da Baionako Bonatelo Museoaren zuzendari berria. Gune hau etxia da 2011-tik, baina 35 milioi euroko inbertsioa egin eta museoak ateak berritzidekiko ditu azaroan. C'est à la fois le sentiment d'un très grand privilège. New York eta Louvre museoan lan egin duen Baxena Farrak dio parada biziki ona dela beretzat. Euskal Herrirat itzultzea, poza eta harrotasuna. Euskal Herriari itzuli nahi dio orain herriak berak aurdenboran eman ziona. Après le collège, enfin l'école primaire à la Bastille-Clérance, le collège à Asparin. Bastidan eta Asparnen ikasi eta artean historia ikasi sakondu zuen Bretainian eta Parisen doktoretza egin zuen Columbia Unibertsitatean New Yorken tesia bat ere Louvreko lanen inguruan hantxe 3 urtez egonda. Baionako Bona Museoan kasik 7.000 obra dauzkate eta horien artean goi mailako Andana, Leon Bonat berak Vatikanoan berian kopiatu zuen klasiko hau ezala begira. Erakusketa nagusian 1000 obra erakutsiko dituzte, aldaketak izanen dira maiz obra gehienak erakusteko gisan. Bartelemi Etxegoian ez da bakarrik Bonat Museoaren zuzendari berria, izan liteken gidarik oberenetakoa da, bere zaletasuna eta jakitatea ezagutaraztea gustatzen baizaio, biziki. Et les images, comme les langues que nous parlons, elles ont une grammaire, une syntaxe, un lexique, et ça s'apprend. Margolaritza lengoaia bat denez, ongi ulertzeko gakoak eman nahi ditu beti, emazteak laguntza irudikatzen du. Giristinuen ideia, laguntza baztertua den xahar bati. La personnification de la charité. Moi, ce que je veux, c'est que le musée, au contraire, soit le plus ouvert, le plus généreux, le plus accessible possible. Gainerat, bere ustez, museoak joan behar du publikoaren gana, eta ez alderantziz, museoa ikastegia da ikasteko gunea. Dans la série des très grands chefs-d'œuvre que compte cette collection, vous avez quand même ici La Vierge à l'Hostie de Jean-Dominique Ingres. Ingren obra hau 19. mende hastapenekoa, begirada goxoak oroz gainetik, 1000 historia. Izan ere, Bonat Museoa Louvre Museoaren biltegi handienetakoa da. Rares sont les musées en France et en Europe qui sont capables de rassembler comme ça, dans un même espace, un si grand nombre de chefs-d'œuvre de la peinture française, espagnole et britannique à la fois. Obra horien artean bainatzen dena, tokiko jokonda, begiratarekin jendea biltzen duena, toki berezian ezarriko dute. Louvre tipi bat du gauche, galérienne, et que ça me paraît très très important. Preseski Louvreko zuzendaria bera Baionan izan dute bisitan duela guti, elkarlan oparoa eginen dutela, elgarrazagutzeak dena erresten du, eta 2028an Francisco Goya margolariari buruzko erakusketak proposatuko dituzte. Une grande exposition en 2028 consacrée à la figure de Francisco de Goya. Izan ere Baionan bilduma oparoa dute, Leon Bona margolari baionarrak bere obrak Louvreri eman zizkion baldintza batekin, Baionan berian erakutsiak izan zitezen. De grandes peintures conservées ici au musée Bona-Helleu, des peintures de Léon Bona. Baionako Bona Museoan lanek aintzina segitzen dute, azaroan dena prest izanen da ateak berritzidekitzeko. Eta 7.000 obren artean erdia marrazkiak dira, munduko bilduma ederrenetakoa omen da. Ce qu'il faut savoir, c'est que le musée Bona-Helleu, parmi ces 7000 œuvres, abrite 3500 dessins, et que ces 3500 dessins font du musée Bona-Helleu l'une des 30 plus belles collections de dessins au monde. Eta horiek ez ondatzeko, 3 hilabetetik behin aldatuko dituzte, bizirik eta gelditu gabe mugituko den museoa izanen da beraz. Ici, on est dans le hall d'accueil du musée Bona-Helleu, le futur hall d'accueil du musée Bona-Helleu, devant la banque d'accueil où on viendra prendre de l'information. On est surtout devant le patio historique. Toki hau harrera gunea izanen da, lehenagoko patioaren ondoan, bertan erakusketa permanentea izanen da, eta zuzendari berriak ideiak argititu. C'est pas seulement le musée de Bayona, c'est pas seulement le musée d'Iparralde,
c'est vraiment le musée des joailleries. Bona ere ez da bakarrik Baionako edo Iparraldeko museoa, Euskal Herri osokoa baizik, orain erronka da publikoak bisitariek bere egitea, elkarlana sustatzea ere hegoaldeko museoekin. Erakustoki berrituak azaroan idekiko ditu berrizateak. 35 milioi euroko inbertsioa, museoa baino gehiago bizitzeko gunea. Lapurdiko Getaria herriaren erdigunea erabat aldatuko duen aurre erosketa egin du herriko etxeak. Hain zuzen, Euskalduna erresidentzia zaharra eta ondoko lurrak erosi ditu. Eraikiak gaur 2000 pasametro karratu eraikiak eta lurzatzia 5.000 metro karratukoa da. Bertan zer egin herritarrei galdetuta erabakiko dute, baina aukera anitz eta anitzak eskaintzen ditu jabetza honek. Badakigu hemen gira Getariako pilota plazan, eta bertze plazarik ez dugu herri honetan, pilota plaza ez denik, eta hor, badugu lur eremu bat, aski egokia izaita aldena, onelako proiektu bat eramaiteko. Eraikina aski handia da ere, erabilpen mistoak, pentsatzeko dianaik aipatu ditugu eta herritarra initzeko dute buruan. Merkataritza ongi ikusten dute, hemen herri erditsuan. Berpizteko ere urte osoan funtzionatzen alduan komertzio aktivitate bat. Eskas dena azken finan negoan erreski hartzen gira hortaz. Eta bai, biztan dena etxibizitza. Orain arteko jabea zaharretxen multinazional bada, Domusbi izenekoa eta eraikina berritzeko konpromisua zuen. Hainbat hamarkadaz berritu gabe egon dena, baina gero azkenean gibelera egin zuen. Haiek helburua zuten zaharretxe berri bat edo egungo arauak errespetatzen dituen lantresna bat izaiteko, eta egia da, bastimendu zahar hau ez zela gehiago egokia horren egiteko. Beraz, negoziaketaren abiapundua hau izan da, eta argi eta garbi errandugu, ados ulertzen dugu zuen kezkak edo zuen beharrak, baina guk herria, guk bertze beharrak ditugu eta ezin dugu etxe hori den egoeran utzi. Eta esan bezala, 2 urteko negoziazioaren ostean iritsi da Getaria erdigunea guztiz aldatuko duen akordioa. Eta segitzeko orain, begira, irria, musika eta dantza. Una hemen Denak plazara, Pontxo Pailazo Saratajaren ikuskizun berria. Ikusgarri horrekin hasi ginen pasaden azaroan, eta Saran estrenatu ginuen, eta orduztik ari gira, ezker eskuinean, iparraldean, hegoaldean, herri batzuetan, antzokietan, plaza ezberdinetan eskaintzen, biziki konten gira, eta eginen du oraindik bere bide, izanen dute ikusleek ikusteko aukera oraindik. Oraintxe bertan deituko ditut Urruñako biztanle guztiak. Ekainaren 28an adibidez, Eguerdiko 12etan Eskoriatzan Gipuzkoan, eta Pontxo beti prest da, alde guztietan agertzeko. Ez da nire arazoa, Nik denetarik daukat, dela daukat soberan. Egia da, sudurgorriak batzuetan uste dugula simplea dela, horrela sortzen dela, baina sudurgorrian atzean bada lana, baina plazerrez egiten delarik lana, edera da, eta bada kantua, dantza, idazketa, testua, irudimen pixka bat, eta hori dena sartuta eta nahastuta, saltsa sortzen dugu, eta eszenan gertatzen den magia. Eta jemana publikoarekin, hemen jendea biziki pozik, kontent ikusten maitugu. Bai, jendea biziki kontent egon da, parte hartzailere ikusi ditugu, hor galdera erantzunetan, Pontxi ere eskerrak ni lagundu nautela, ze batzuetan burua joaten zait, giltzan zten dut txoko batean edo bestean, eta eskerrak hor ditu dala, pixka oloitarazteko bai. Lagunen arteko giroa, dudarik gabe. Ez duten lautu? Bai, Lili, dena bikain doa, Lili, dena bikain. Ados, orain arte. Orain arte! Lagunak, iritsi da behin betiko arazoa konpontzeko momentua. Urrengo arte!
Eskerrak ere noski, Zeren hemen guk ikusten dugu oremateko ikusgarria, baina zonbateko lana da gibelean, zeren baduzu tresna frango, hasi aintzin behar duzu dena prest izan, telefona, lapikoa, pilak... Bai, dena prestatzen dugu, ikusgarria sortu baino, kasik urtebeteko lana da, eta ikusgarri egun batean, ikusgarria hasi baino lehen, 2 orduko ere lana bai. Gai holtzan gainean beste ordu bete, ibiltzen gira hortxe alde batera eta beste, baina nik dantza, kantua eta irri egiten dute. Beste lana, beste uzten diet, bai, partekatzen dut. Pontxekin gure agurra, jaun Andereak izan ontsa eta bihar arte. Chocolate gozoa, gustu gozoa, salchicha chorizo.